Epa lagunok ongetorri lastotxapelen kanalera ongetorri Total Warhammer 3 eta kaso honetan egingo dugu Gorbaz eta Gringoren kontrako borroka, beraz ez dut jarriko ditugola bakoitza bere fakzioarekin eta horretaz aparte kendiko dugu gauza guztiak eta Gringo horri ere kenduko diogu dakarren gauzatxo guztiak jotzeko eurak bakarrik eta ea zein izango litzateke kasu honetan indartxoagoa, Gorbag edo Gringor, beraz aurrera goaz hemen zuzenean. Ez dut uste bideo hau oso luzea izango denik, baina tira frogatu nahi nuen. Gorbag bere garaian oso garrantzitsua izan zen, Gringor bere garaian izan zen moduan. Beraz, hasiko gara bataia. Eta zuzenean borrokara. You fight, you stick to the plan, and you win. Questions? No questions. Whoa! Modu sinematografikoan ez dut asko zegoet ikusiko dela. Gringor ere bi eskuko arma dauka eta Gorbag soilik esku bateko arma. Hala. Badirudi Gringorrek irasi duela gutxigatik, eta gutxigatik ez nuke esango. Gringor agian bizitza laurdena galdu du eta gu bizitza 3 laurden asko ere gehiago. Beno lagunok, hau izan da dena, espero dut gustatu zen zaizuela eta hurrengoan gehiago. Agur.